Unai eta Iker Damiano, zinetari irundarrak garaipen garrantzitsuak eskuratu dituzte azken aldian. Alde batetik, Iker Gipuzkoako txapeldun bilakatu zen pasaren abenduan. Bertzalde, Unai Damiano Diario Basko txapelketako irabazlea ere izan zen. Azken hau orain Irungo Kirolaren sarietara nominatu dute. Biak ere, oraintxe bertan Espainiako txapelketan murginduta dauden. Bueno, kaixo bioi. Kaixo, atxaldean. Nahiekin hasiko gara, aipatu dugun Diario Baskoko txapeldun izan zinela pasaren abenduan, torneo garrantzitsuara pilota munduan ez, eta pensatzen dut, garrantzitsua izan dela garaipena zuretzat ere, ez da? Bai, daun txapelketaiko benetako izango hau ez baldin bada, eta importanteneko geho aurrea pasoiteko beste txapelketatan, eta oso importante bai. Hori epatu behar, zure tortizunerako ez, bertze kafetan ikusi dugun bezala, torneo hau irabaztea garrantzitsua da, eta pesatzen dut, hortan ere ez lagunduko dizula, edo nola baiterateko, antzinera pausuak emateko ere lagun da. Bai, azkenean izena lortzea irabazi ezke, finala iritsitare oso importante izate hoi, eta irabazita hobeto izena lortzeko, beste txapelketatan sartzeko, eta gero aurrea paso aiteko ere bai. Importantea. Gainera, Juskun garaipen honengatik Irungo kirolaren sarietara nominatu zaituzte, eta pentsatu dut, zuen hirian horrelako errekonozimendu bat edukitzea ere, importantea dela. Bai, Diario Basko txapelketa irabazi nun, baina bai beste txapelketan bat aurten irabazietela nahiko importantea, eta horregatik guztua nominatua izanagatik, eta behintzat, hori konsideratzea, oso polita. Gainera, aipatu behar zuen biei ere, pilota Arian Irunen ez dena kirol formatuenetariko bat, edo ez, pilotari gutxi daudela, eta zuek, Irunen pilotari izatea, ezin izan zaret hemen hirian hasi ez, pilotari bezala, kanpora joan bertzarete, baina, kasu horretan, pilotak ere lekutxo bat bizatea ez, Irungo udalak antolatzen dituen sari hauetara, garrantzitsua da, ez? Bai, Irunen egia esan, pelota inguruan ez da asko muitzen, bere garaian hasi ginen trinketerra muntxo kluban, baina geho maila etzen gure eineko gutxi zeon, eta juginan beraldea, geho ainorga, eta hain tolosan gaude, bai. Eta, berriki jakin dugu, pilota eskola sortu dutela Irunen, atxiki pilota eskola, eta, orain poliki hasiko direla hori martxan jartzen, astelenetan biltzen dire entrenatzeko eta horra probatzeko, hori garrantzitsua da, ez? Behibin hemengo aurrek, betze aukeren apean, pilota ere aukeratzea garrantzitsua da, ez? Bai, azkenin nahi oso garrantzitsua iruditzen hau, eman duten ideia azkenin Irun oso ondila eta orduan atetzen bat juzolako kirolak eta jendia bintzat apuntatukoa eta baten bat guztua alin badu jendia ire bultzatuko jo. Eta azkenin ere futbola balonmanok eta asko tiratzu, baina pelotare hasten bada hor sartzen pixkat, igual badazte aukera gehiago hemen Irunen pelota mundua irekitzeko bezala. Gainera zuek adibide bezala edukitzea edo ez, horrek ikustea zuek pilota munduan aurrera egiten duzuela ere, bera jentzat pentsatzen dut motivazio bat izan dela, zuek ere pentsatzen dut horrenako adibideak ere izan dituzuela ez, pilotan aurrera segitzen. Bai, gure oin arte txikila ginen nire, igual zaude klub batian adibidez beran ginela, eta ikusten zenituen ahondilak, Errandonea, Martinez, Olaizola, eta olakoare, zu behaiek ikusten disfrutatzen eiza, eta olakoare pentsatzen zu eta nitan ere gustatuko ziren ere ola egotia. Eta guri ere igual txikiak hasten badia eta hoi, berdine paskoia igual gukin, eta hoi politia nik uste. Bai. Iker, zurekin segituko dugu. Zu ere pasaden abenduan Gipuzkoako txapeldun bilakatu zinen, eta hori ere garrantzitsua da eta azpimarratzekoa, ez? Bai, azkenin, hortxe ega alden egiten, eta azkenin ondo da, lana ikusten nahi delako ere bai, atetzen nahi dela, eta ondo bai.
Orain ere, Espainiako txapelketetan murgilduta zaudete biak, ez dakite, kontatu pixka bat mendora doan txapelketa eta zerri zarete gortzen. Bai, haintxe bertan ligian gaude, ja ligila bukatzen nahi da, nire kasuan bai, eta hor, justo hain grupoz pasatzeko gaude, bai jo ez, baina, azkeneko partidan faltan saiatuko gea helburua lortzen. Bai, eta gure berdin, gure ligila unai namino luziagoa da, nio helburua da semifinaletan sartzea, eta gero, alba da, zeba ez finala haietu eta ze politxein. Auztian oztzeko ere, atzean noski lan zila bat dago ez, eta, kontatu pixka bat nola izaten diren zuen prestak eta uste dut azken aldian ere, igual zenbait aldaketa egin dituzuena, bai erikandan, bai entrenatzeko moduan eta, kontatu pixka bat nola egiten duzuen hori. Bai, normalian fisiko aldetik lan egin berda, ze bestela frontoiakin nahiko horrekin ez du balio, eta pixkaten emaitza ondo aldin bai joazte, hor lanen hoi hobetuz, eta bestela gauzak ez bai atetzen gauzak aldatu, probatu, eta hor detaile txikilekin saiatu mejoratzen. Bai, gehien bat gutxinaka kusia ber zein dien zure failuak eta hobetzen saiatzeko, eta gero gehien bat alik eta kompletu nahi zen. Igual txikitan egiten dela pelota gehiago, eta bai zaintzen zula dena generalin pelota, elikadura, gero entrenamendu fisikoak eta pixkat dena behitzen zu, kompletago izateko. Hori ere, igual azken urtetako, azken hamarkadetako ez ezakite aldaketa izan da pilota munduan ere ez, agian pertzekiro horretan bezala, ez zitzaion erreparatzen, horrela, elikadura bezalako atalei, bino hori ere garrantzitsua bilakatu da, gero guztietan, baina pilotan ere ez, igual leheno ez zitzaion garrantzi handirik ematen eta orain gehiago goztu zuen. Bai, izan lehike, bai. Hor, adibidez lehenoko jendiak usita pelotan tebiltzen zeno, igual bai ikusten zenitula ahondillo eta diferentia zen dena pelotak diferente gozien, eta jokatzeko erar diferentia zen. Eta orduan igual gauza batzuk eskatzen zituen leheno, minio bain igual ja beste abiadura batian eta jolasten zu, eta orduan ja gehiago bai eskatzizula, deno ekitzea kompleto izatea igual, bai. Eta, ja ukatzeko, ez dakit, etorkizun dena begira jartzen zareten haunitz, edo hori ez zer ikusten duzuen. Baina nola ikusten duzue zuen etorkizuna pilotan? Ez da izaten zure erresa ez, profesionaletara salto egitea, baina nola ikusten duzue zuen burua hor? Bai, momentu zain disfrutatzen alik eta gehiena ikasira urte hauetan importante diala, txapelketatan eta aurrera segitzea eta izena lortzea ere bai, eta hoi pelotan hiltzean guztien ametsa bai da, profesionaleta igotzea, eta hoi pasos ikusikoa, nola joan dana. Bai, eta nire berdin azkenin futurua asko etzu behitzen, ze igual agobiature ingo za, eta igual hoi behitzen zu alik eta hoben jun prepatzen oa inguan, eta futurua alba da pasatzea hoi, ondo, eta bestelare ondo. Ederki, mila esker, nahi eta iker, gurekin izateatik. Bai, eskerra asko zuei.